shine as soon. Direi mi tetan aurkitu gera. Uste abesti batek bizirik irauteko beharrezkoa dela, bestengana iristea eta haiena sentitzea baita ere, ez? Azkenean nik abesti bakoitzaren historio bat kontatzen dut, ez? Baina gero jendengana iristen denen abestioi, gerta daiteke identifikauta sentitzea, edo gerta daiteke abestioi beste esanai edo beste historio batekin irudikatzea. Eta nik uste horrek albidetzen dola azken baten abesti baten atzen esanai edo historio ezberdinak jotea eta abesti horrek bizirik irautea. Josita nire zaurean, zuen behietan, bizitzaren... Esan ezin da, denbora pasala konturatzen zehala zenba gauza ez dituzun esan, eta zenba gauza utzi dituzun ingabe. Eta denborak aurrea jarraitzen do, eta esan gabe jarraitzen dute. Eta nik sentitu nun, behar eta gogoi esan gabe utzitako hiek askatzeko. Eta nolabait nire modua da musika izan da. Niretzako esan ezin da bizi deguna, bizi gabe utzi deguna eta biziko deguna.